Nik. Mugikorrik inoiz ez, tolestu daiteke nik. Inoiz ez, smartphone berririk berritzeatik soilik. Orain, Euskaltelen bezero izateagatik estrenatu Samsung 5G tolesgarri hau. Eta gero estrenatu mugikorra 2 urtean behin. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Datorren urriaren 9-tik 15-era tokiko produktuen 8. astea ospatuko da Iruñan. Nafarroako kalitatezko eta hurbileko elikagaien 55 ekoizle baino gehiago izango dira Gaztelu plazan. Eta horrez gain, dastaketak, pintura lehiaketa, zinema eta gastronomia zikloa, baita familia osoarentzako jarduerak ere. Animatu zaitez eta gerturatu bertakoaz gozatzera. Antolatzaileak Reino Gourmet, Nafar kalitatea, Intia eta Iruñako udala. Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza legearen tramitazioa legegintzaldiko legerik garrantzitsuenetako bat da, eta atzo beste pauso bat eman zuten Eusko Legebiltzarrean lege proiektuari zuzenketak aurkezteko epea amaitu baitzen. Aldi berean argitu ziren zalantzak, EAJak eta PSEek azken ordura arte negoziatu zuten euskararen presentziaren inguruko desadostasuna muina izanik. Azkenean lortu zuten akordioa biek aurkeztutako zuzenketa batean, hizkuntza ereduen sistema jasotzen da orain arte ez bezala. Zuzenketak erregistratzeko eguna zen atzo, EAJak eta PSEek 26 zuzenketa partziala aurkeztu dizkiote testuari, Euskal Herria Bilduk 156 eta Elkarrekin Podemosiuk osoko zuzenketa bat eta 54 partzial. PPek, Ciudadanosek eta Voxek ere osoko zuzenketa bana aurkeztu dute. Gauzak horrela alderdietako ordezkariak banan-banan atera ziren prentsaren aurrean azalpenak ematera eta era bateko eta besteko iritziak aireratu zituzten. EAJako ordezkari Gorka Alvarezek ziurtatu zuen hezkuntza akordioa errespetatu dutela eta PSeko eledun Maria Jesus San Josek eleaniztasunerako aukerak goraipatu zituen. Euskal Herria Bilduko hezkuntza idazkariko Arresek nabarmendu zuen emandako hitza bete dutela eta hezkuntza akordioaren bidean doazen zuzenketak ondo dituztela. Beste zerbait ziurtatu zuen Miren Gorrotxategi Elkarrekin Podemos Iuren Eusko Legebiltzarreko bozeramaileak. Bere esanetan ez du errespetatzen hezkuntza ituna. Eguerdion guztioi, 12 pasata iritsi da gurean gaur magazineko albistegiari heltzeko unea, gaurkoan hezkuntza legea hizpide. Izan ere atzo jasotakoak aipatuta gaur alaxe mintzatu da Peio Otxandiano Euskal Herria Bilduko programa zuzendaria Lakuako gobernukideen akordioa zer nahi. Y desde luego, sobre todo, va a contribuir que no se instale en Euskadi un modelo lingüístico monolingüe. Lege honek edo guk aurkeztutako emendakinek jasotzen dutena da hizkuntz eredu hauek garatu eta eguneratzeko aukera. Gai izan daitezela mesedez, elkarrekin prentsaurrean agertu eta emendakin honen interpretazio bat eta bakarra emateko koherentea eta osoa. Lege honek buelta egin behar duela gobernura eta gobernuak berriratze egin beharko lukeela. Guretzat nondik hartu ez dago. Urriaren erdialdira bozkatuko dira Eusko Legebiltzarraren osoko bilkuren osoko zuzenketak urtea amaitu aurretik legea onartuta geratu dedin Eusko Legebiltzarrean.
Jakina denez Euskal Eskola Publikoa Zarro Plataforma ez dator bat eusko legebiltzarra tramitatzen ari den hezkuntza lege proiektuarekin hala iritzi dio sistema duala betikotzen duela eta ez duela eskola publikoa lehenesten. Plataforma maiz agertu da lege egitasmoaren aurka eta atzo jarrera bera berretsi zuen legebiltzarraren parean egindako agerraldian. Plataformako kidek azaldu zutenez erabat aurka daude mobilizaziorako deia ere egin dutelarik hilaren 29-erako manifestazio batera ditu dute Donostian eguerdiko 12:30 bulebarretik hasita. Lege proiektu honek publikoa erdigunean jartzen duela dioen arren guztiz gezurra dela diogu guk, eskola publikoko eragile guztiak kontran gaude, legenoen kontran gaude. Esaten dugu ez dugula ekarpenik egiten, gauza da, ekarpenak egin ditugula, baina ez dituztela kontuan hartzen. Legea guztiz privatizatzailea izango da, sistema dual segregatzailea ez du inondik inora ekidingo, baizik eta indartu egingo du, eta gainera euskara ez du erdigunean jarriko inondik inora. Bestaldetik Eusko Jaurlaritzak Zaldibarko zabortegiaren behin-behineko zigilatzeranak hasiko ditu. Iragan ekainean azpiegituraren egonkortasun ikerketak azaleratu du. Enpresak ez duela beste pausorik eman eta ondorio zabortegiaren oreka ez dagoela bermatuta. Gauzak hala Jaurlaritzak bere gain hartuko ditu egin beharreko mantenu lanak 2 fasetan. Lehenbizi lurrak konpaktatuz eta ondoren lamina iragazgaitz bat jarriz. Ordea Euskal Herria Bilduren ustez Zaldibarko behin-behineko zigilatzea berandu iritsi da eta Jaurlaritzari egotzi dio 3 hilabete alferrik galdu izana. Koalizio abertzaleak lanei ekiteko eskatu zion ekainean azterketa geoteknikoaren emaitzen berri izan bezain laster. Ezezko borobila jaso zuen koalizioak alarma sortzea egotzi zieten eta orain 3 hilabete pasatu ostean Euskal Herria Bilduk proposatzen zuena egingo dute. Egiaztatu da zabortegiaren oinarrizko mantentze lanak eta zigilatze lanak ez egiteak nolabait epe luzean haren egonkortasunaren gain eragina izan dezakeela. Titularrak ez dituenez bere lanak behar bezala betetzen, kontrol eta mantentze lanak ez dituenez egiten, jarraipen lanak arrisku egoera bat sor dezakeenez epe luzera, azterlanaren ondorioak, jaso dugun azterlanaren ondorioak ikusita, Jaurlaritzak ahalik eta lasterren modu subsidieroan jardutea erabaki du. Politika arloan Aitor Zelaia eta Galder Barbado gazteen kasuagatik abiarazitako dinamikari amaiera eman dio Ernaik Gasteizen egindako prentsaurreko baten bidez. Dinamika horren azken 4 urteetako ibilbidea baloratu dute eta Euskal Gazteriak kaleak hartzen jarraituko dutela iragarri. Azaldu dute gazteak ez ezik herri oso bat zutitu eta mobilizatu dela Zelaia eta Barbado espetxeratzearen aurka eta borrokaren eta antolakuntzaren erregaia hain zuzen kolektiboa izan dela adi.
Aldiz, Espainiako gobernu osaketari helduta, Espainiako gobernua osatzeko erregaren mandatua laugarren aldiz jaso ondoren, Pedro Sánchez PSOEren hautagaiak gaur abiatu du alderdiekin bilera errondan, bere investidurarako babes bila. Yolanda Díaz Sumarreko buruarekin izan du lehen hitzordua goizeko 10 diputatuen kongresuan, eta atorren astean elkartuko da gainerako alderdietako ordezkariekin. Vox errondatik kanpo utziko du, behin baino gehiagotan esan baitu, eskuin muturreko alderdi batekin ez duela ezer negoziatuko. Sánchez lehen aldiz bilduko da Euskal Herria Bildurekin investidura baterako babes bila. Pedro Sánchez como candidato a la presidencia del gobierno. Que ha aceptado el encargo del jefe del Estado, de Su Majestad el Rey. Es la hora del compromiso con el país. Es la hora de la generosidad para que podamos encontrar entre todos una forma de articular una mayoría parlamentaria que nos permita un gobierno, no para una investidura, sino para una legislatura. Quiero esto ser claro. Emaitza horiek aldaketa sozial sakonekin ekarri ditzazkegu. Bada, investiduraren bueltako berri gehiagoren zain ekonomia arlora salto, uda beteko 2 hilabeteetan galdutako enplegua errekuperatzen ari da lan merkatua Euskal Herrian. Estatistikoki uztaila eta abuztua hilabete kaskarrak izan ohi dira, eta urtengoa ez da salbuespena izan. 2 hilabeteak igarota 3.600 langabe gehiago zeuden SEPE Espainiako enplegu zerbitzu publikoko zerrendetan, eta 17.000 afiliatu gutxiago gizarte segurantzan. Iraian, ohikoa denez egoera onbideratzen hasi da. Hilabetearen amaieran, abuztuan baino, ia 1.800 langabe gutxiago zeuden, eta batez beste 9.000 afiliatu gehiago izan ditu gizarte segurantzak. Irakaskuntzarekin lotuta dago udako enplegu galera eta iraieko sorrera. Ikasturte osoko ordezkapenak egiten ibili diren irakasle batzuei kontratua amaitu egiten zaien uztailean eta abuztuan, baina iraian berriro kontratatzen dituzte. Gaixo dauden irakasleak eta eszedentziak hartu dituztenak ordezkatzeko. Hezkuntzako beste sektore batzuetan ere gertatzen da fenomeno hori, jangeletan eta akademietan esaterako. Hala, zerbitzuen sektorea izan da langabezia gehien jaitsi den sektorea, abuztuan baino 1.430 langabe gutxiago baitaude, beste guztietan ere behera egin du langabeziak. Langatazketan ordea, Gasteizko Mitxelinek ingeniaritza zibileko 2.000 tona gurpil inguru fabrikatzari utziko dio urtea amaitu bitarte. Eskarak jaitsi egin direlako, baina baita multinazionalak lantegi horretako langileengan konfiantza galdu duelako ere hitzarmenaren negoziazioan izandako gatazkagatik. Sindikatuek uste dute neurria langilei beldurra sartzeko estrategia bat dela. Izan ere, Gasteizko lantegiko langileek ostiral honetan eta datorren asteko astelenean bozkatuko duten lantegien arteko batzorretik atera. Hala ez, Lasarte Oriako lantegian hortik kanpo baitaude. Ekainean Gasteizko langileek hitzarmen berriaren aurka bozkatza erabaki zuten, Espainiako lantegietan ez bezala. Sindikatuaren ustez, erabaki eta adierazpen horiekin enpresak langileen erabakia baldintzatu nahi du ostiraleko bozketari begira. Bada, Mitxelineko zuzendaritzak ez du ukatu sindikatuaren iritzi edo susmoa. Mitxelinek esan du langileen konpromisoa lehenesten duela eta zuzendaritzaren konfiantza galtzen dutela eredu horren alde egiten ez duten fabrikek. Enpresako zuzendaritzak astearte honetan jakinarazi dizkio langileen batzordari lan txandetan egingo dituen aldaketak. Gurpilak ekoiztari utziko diote asteburu guztietan, astearte honetatik abenduaren 6 eta 8 zubira bitarte, 2 egun
horiek barne. Eta murrizketa horrek 1.350 langile ingururi eragingo die. Sindikatuak ahotan Nafarroako gobernuak eta Ene sindikatuak nekazaritzan eta abeltzaintzan erreleboa sustatzeko kanpaina jarri dute martxan landa eremua erakargarri bilakatzeko helburuarekin. Leire Martinez. Euskal Herriko nekazariaren elkartasunaren sindikatuak eta Nafarroako gobernuak lehen sektorean erreleboa sustatzeko kanpaina paratu dute martxan. Helburuak landa eremua erakargarri bilakatu, duindu, genero berdintasuna bultzatu eta elikadura burujabetzan kontzientzia sortu. DBH laugarren mailatik goiti Nafarroako Unibertsitatean eta lanbide heziketan hurbilduko dira. Horretarako, bideo txiki bat egin dugu, sektoreko 8 profesionalen ibiltziak biltzen dituena, eta horietan, beren egunerako lana zein den, eta lan hori zergatik okeratu duten, azaltzen dute. Ikasketa zentruek gida eta dosierra izanen dute ikasgeletan lanketa egin dezaten. Ikasleendako ariketa erakargarriagoa izateko idazkietan onenak sarituko dituzte ustiapen bisita bat eginez. Nekazaritzaren etorkizuna bermatzeko beraz, EHN sindikatuak Nafarroako Hezkuntza Departamentuarekin abian jarritakoa. Ikasturte honetan bertan emanen diote hasiera proiektuari. Orain ordea Donostiara joko dugu, izan ere inguru giroari eta berdegunei helduz badira zenbait proiektu hirien jasangarritasuna kolokan jartzen dutenak bai Donostian, baita Bilbon ere. Bada horien inguruan sakontzeko eta azken xetasunen berri izateko Udane Arbeok kazetaria dugu kameraren beste aldean. Kaixo Udane, eguerdion. Eguerdion guztioi. Tira, hasteko badugu aipatzerik nola Donostiako Manteo Zemoria berdegunetan Basque Culinary Centerren egoitza berria eraiki nahi duten, zer esan handia izan du azken hilabeteotan eta herritar asko kexu dira. Zein puntutan dago proiektua, Udane? Bai, alaxe da, Donostiako tokiko gobernu batzarrak erabaki du onartu du Basque Culinary Center fundazioari ematea obra handiko lizentzia gastronomiopen ekosistem eraikitzeko. Hemen txebertan gaude, parke honetan erekin nahi du Basque Culinary Centerrek erekin berria, Gros auzoan dagoen Nafarroako hiribidaren alboan. Herritarren artean arrabotze handia sortu duen gaia da. Honakoa adirazi dute Manteo Zemoria berdeguneak kenduko diotela eta hildo horretan adirazi dute enpresa pribatu baten esku utziko duela udalak espazio publiko hau gainera doainik. Hori ala azken hilabete honetan hainbat mobilizazio egin dituzte auzotarrek eta inguruko Gros auzoan dauden etxebizitzetako balkoietan ere pankartak ikusi ditugu proiektua salatu. Asmozera berean oposizioa ere kritikoa agertu da, Bilduk salatu du Eneko Goiaren alkatearen taldea gardentasunik gabe aritu dela gai honekiko dena den esan dugu lizentzia onartu duela udalak Basque Culinary Centerri emango diola eta horrek esan nahi du egun edo eta aste gutxi barru eraikitzen hasiko direla obra hori hasiko dutela hementxe bertan. Batzarrak Basque Culinary Center fundazioari obra handiko lizentzia ematea onartu baitegu, okendo alden gastronomia open system ekosistem eraikina eraikitzeko. Dakizuten bezala, goek duen helburua da, hiri barruti bat bultzatzea, helburu duen espazio fisiko bat osatuz, eta bertan besteak beste gradu ondoko gedak, produktu eta zerbitzu berriak garatzeko laborategi eta tailerrak, coworking eremua eta erakusketa eremua eta ekitaldiak egitea izango ditzateke. Horrez gain hautsak harrotu ditu Deustuko Zumarren zuhaitz mozketen gaiak. Bilboko udalak kaleak berritzeko hirigintza planak gauzatu ditu. Ekologisten arabera zuhaitz osasuntsuen eta helduen mantentze lanak eta kontserbazioa kontuan hartu gabe. Udane zer nolako eragina izan dezake honek? Bai, azken hilabeteotan herritarre kaleak hartu ditu esan bezalaxe Deustuko lehendakari Agirre etorbideko zuhaitz mozketen harira salatu dute hirian bertan funtsezkoa dela zuhaitzak izatea, hiriaren bizitza bermatzeko eta hildo horretan gogoratu behar dugu 128 zuhaitz zirela hasiera batean udalak moztu nahi zituenak momentu zeordiak dagoeneko moztu dituzte. Ikus dezagun sakonago.
Bilboko hainbat kale eta auzotan ala nola Deustun, Santu, Txontxurdinagan, Indautxun edo Basurtun zuhaitzak mozten ari dira, kaleak berritu eta hirigintza plana gauzatuz. Udalak Twitter sare sozialean duen kontu ofizialaren bidez adierazi zuenez, Agirre lehendakariaren etorbidean zuhaizti aldatzen ari dira kalea berritzeko lanak aprobetxatuz. Udalaren arabera egoera txarrean zeuden, sustraiak batez ere, bera segurtasun arrazoi bat izan da. 128 zumarren erdiak moztu dituzte dagoeneko. Hala ere ekologistek zalantzan jarri dute kale horretan dauden zuhaitz guztiek gaixo jarri izana. Inguruko bizilagunak kexu dira eta Marta Olazabal BC3ko ikertzaileak ekintza klimatikoan eta hiri egokitzapenean adituak ere adierazi du zuhaitza funtsezkoak direla hirietan. Gaineratu du horren evidentzia zientifikoa izugarria dela eta orain zuhaitz berriak landatuko balira ere hamarkadak beharko dituztela ekosistema zerbitzu berberak emateko. Herritarrek diote euren osasuna jokoan dagoela. Horren aurrean mobilizazioak egiten aritu dira zuhaitz mozketak salatzeko. Stop Tala Deustu elkarteak hilabeteak daramatza etorpide garrantzitsu honen eraberritzak egarritako zuhaitz mozketa salatzen. Orain gainera udazkenan gauden arren uda dirudi, izugarrizko bero egiten ari da Bilbon. Badaintzat hartu behar da zuhaitze funtsezko zeregina betetzen dutela alderdi giltzarriak arautzeko eta hiriak espazio bizigarriago bihurtzeko. Karbono dioxidoa xurgatu eta oxigenoa kanporatzen dute. Itzalguneak eskaintzen dituzte, partikula kutxakor txikiak iragazten dituzte eta horre guztiak udako temperaturak 2 eta 8 gradu hartan arintzen laguntzen du. Bestalde zarataren aurkako esi naturala sortzen ditu, eta hegaztientzako babesleku ere badira zuhaitz horiek, hiriko biodibertsitatea areagotzen laguntzen dutenak. Ildo horretan Bilbon zuhaitz mozketa gehiago izango direla aurreratu duten, oraingo honetan Artxandan aparkaleku gehiago eraikitzeko zer gehiago dakigu den. Bilboko udalak berregituraketei buruz hartutako erabaki zalaparta sortu dute bilbotarrengan, oraintsu jakin berri da Artxandan parkin berri gehiago egin nahi dituztela eta horretarako zuhaitzak bota beharko dituztela. Zehazki Bilboko udalak 2 parkin berri egin nahi ditu hiritarrentzat arnasgune den mendi horretan Artxandan eta horretarako dozenaka zuhaitz bota beharko dituzte. Testuinguru honetan oposizioak ere kritika egin dio udalari, kasu honetan Elkarrekin Bilbok Bizkaia Irratian egindako elkarrizketan adierazi du berdeguneak zaindu egin behar direla eta ez duela ulertzen nola udalak berdeguneak indartu nahi dituen eta aldi berean parkinak egin, hori ulergaitza dela adierazi du Ana Biñas Elkarrekin Bilbotik. Ezin da birikigune bat indartu nahi edo gune berdea indartu nahi Bilbon eta aldi berean aparkalekuak eraiki. Eta guk esaten dugu, azkenean hiriko infrastruktura bat egiten denean, automatikoki pentsatu behar dela nola sartu berdeguneak. Ze hainbat leku daukagu Bilbon dira zemento hutsa. Eta hori azkenean ez da izango jasangarria bilbotarren bizitzarako. Bada gaiaren bueltako berri gehiagoren esperoan hemen utzi behar dugu gaurkoz konexioa udane, eskerrik asko eta hurrengora arte. Eskerrik asko. Datorren asteburuan urriaren 7 eta 8 Euskal Herrian euskarazek euskaltzale independentiston topaketak egingo ditu Bilabonan Euskararen Errepublikaren eraikuntzan ekarpena egiteko asmoz orain artean argitaratu gabe zituzten, larunbat arratsaldeko tailerretako hizlarien izenak aste arte honetan egitarau oso plazaratu dute eta asteazkenera arte izena eman daitekela oroitarazi dute. Euskaraz bizi, euskaraz hasi. Urriaren 7 eta 8 estreinakoz Euskal Herrian euskarazek antolatuta euskaltzale independentiston topaketak egingo ditugu hemen, Bilabonan. 2 egun horietan zehar, euskara eta independentzia ardatz hartuta hainbat gairen inguruan hausnartuko dugu elkarrekin. Hala, lehenengo aldiz, esplizituki, eragile independentista modura aitortu du bere burua EH. Txillardegik zioen bezala, guk ere argi ikusten baitugu, estatu batekin agian euskara ez da salbatuko, gabe ziur ezetz. Espainia eta Frantziar estatuen menpe ez dugu egun bizi dugun diglosia egoera hau gaindituko.
Eta beraz, Euskararen Errepublikaren aldeko apustu sendoa egiten dugu. 3 helburu nagusirekin antolatu ditugu euskaltzale independentiston topaketak. Batetik, prozesu euskaltzaleak eta burujabetzaren aldekoak elkar nola elikatu edota indartu dezaketen hausnartzeko. Bestetik, euskalgintzaren erronka berrien inguruan hausnartu eta horiek Euskararen Errepublikaren nodabidean kokatzeko. Eta azkenik, euskaltzale independentiston komunitatea saretzeko eta indartzeko. Honekin kultura arlora salto, Afrikaldia jaialdiaren aktibitate paraleloak hasi dira Gasteizen arratsaldeko 5:30 Gana iparraldeko film laburren aukeraketa bat emango da eta ondoren Afrikako klima aldaketari buruzko eztabaida hasiko da. Honekin batera Jon Arretxe idazleak Touren detektibea paperetik pantailara eramateko prozesuari buruz arituko da arratsaldeko 6:00 Zuloa liburu dendan ez galdu. Ordea eguerdiko berriekin bukatzeko kiroletan. Emateko laster gara bueltan albiste gehiagorekin.
12:30 dira eta eguneko elkarrizketa nagusiari ekiteko unea heldu da. Eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Raul Urkiza, Ailaket elkarteko kidea. Kaixo Raul eta ongi etorri. Eguerdion, eskerrik asko. Bueno, 21 urte daramatza Ailaketek drogen inguruko prebentzio lanak egiten, arriskuez, baina baita ere gozamenaz informatzen, eta herri eta festaz festa aritzen zarete, kalean zein txosna giroan, drogen inguruko prebentzio lan horiek egiten. Izan ere, informazioa edukitzea ezinbestekoa da. Bai, guk azkenean hori elkartea sortu zen duela 21 urte jo, padara maguia ibilbide luzetxo bat, eta asmo horrekin jaio zen, azkenean nolabait drogak bai legalak, baina batez ere ilegalen kasuan informazio ezagatik eta nolabait zulo hori kubritzeko asmoz, azkenean drogekiko bizikidetza horre onda beti, ez dugu uste drogak desagertuko direnik debekuagatik edo beste norbaitek esaten dizulako ez duzula kontsumitu behar, eta azkenean hortan oinarritzen da gure lana, informazioa ematea eta gero kontsumitzeko pauta batzuk ere eman, nolabait gozamenak, azkenean drogak zergatik hartzen dira, azkenean gozamen bat ematen digulako edo dalakogatik, eta arriskuen inguruko informazio eta pautak ematea, gero erabiltzaileak edo bakoitzak hartu ditzan hartu beharreko erabakiak. Festetan zabiltzate, badakigu hemen Euskal Herrian urte osoan zehar dela festak, baina batez ere udan, eta uda bukatu den honetan, ez dakit dituzuen uztaila eta abuztuko datuak eta ea nola joan den uda. Bai, gehienetan udak bastante antzekoak izaten dira, momentuz, ez dakit, abuztuko daturik ez daukagu, uztailekorik bai, orduan, baina oso datu ez dakit nola esan, ez dira oso esanguratsuak, azkenean guk adibidez uztailean jaso genituen 220 lagin, egon ginen festa guztietan, eta barruan, analisi-gunean esan nahi dut, porque gure lana herrietara joaten garenean testing programarekin tokia bisatitan banatzen da, alde batetik daukagu karpa, eta hori erabiltzaileak topatu ditzake folletoak, panfletoak eta dena delakoak informazioarekin, eta baita gero era segurago batean kontsumitzeko beste hainbat gauza, adibidez, turulo personalizatuak, postitak moduko zehozer sudurretik hartzen denean bakoitza bere erabiltzeko eta horrela, eta bestelako gauza batzuk, eta gero barruan horre egiten dira analisiak. Analisian adibidez jaso 276 pertsona hartatu genituen, eta karpan, ez daukat datu hori justo, baina barruan 250 inguru pertsona inguru hurbildu baziren, esan dezakegu igual 1000 pertsona edo hartatu ditugula esku hartze guztietan. Karpara hurbiltzen diren guztiak kontuan hartuta, esan nahi dut. 1000 pertsona orduan gutxi gora bera guztira hartatu dituzuenak, eta ez dakit badaukazuen datu hau zein den gehien kontsumitzen den substantzia edo? Gurean, guk esan dezakeguna da, guk gehien analizatu ditugunak, eta guk analizatzen ditugunak dira nolabait, sustantzia gehienak analizatu ditzakegun, baina jendea etortzen da ohikoenak diren drogekin, hau da, batez ere marihuana eta hatxixa, hau da, kanabikoak, horiek urtero izaten dira gehien ikusten ditugunak, eta gero horretaz aparte, nolabait gure herriko jaietan gehien hartzen direnak izan daitezkela anfetamina, MDMA eta kokaina. Ez orden horretan, ordena pixkat aldatu daiteke, de hecho hemen daukate adibidez aurten oso antzekoak dira uztailean, koka eta anfeta jasotako laginak oso antzekoak dira, 200 bat, bakoitzarenak, eta MDMA pixkat gutxiago. Poperra egia da, gazteen artean ezaguna bihurtu dela, batez ere parrandan, esan dezakegu, poperra modan dagoela egun? Ez dakit,
egia da, gehiago ikusten dela. Guk, adibidez, poperra da, analizatzen ez dugun drogetako bat da. Orduan, guk ez dugu ikusten gure testin zerbitzuan ea zenbat kontsumitzen den. Baina, egia da, kanpoan, karpan, hor baditugula panfleto desberdinak, bakoitza droga baten ingurukoa, eta egia da, poperraren panfletoa aurten asko hartu dela. Eta horrek, nik uste dut hori esanguratsua izan daitekela, ez? Eta gero guk esan dezakegu baita, guk nolabait, nila ez naiz horren beste ateratzen, baina parrandan ikusten dugunean, bai esan daitekela poperra gehiago hartzen dela duela 5-8 urte baino. Hala ere, poperra aspaldi gurean dagoela, baina badirudi, zabaldu dela gehiago azken aldian. Eta badago bestelako drogen bat, orain zabaltzen hasi dena, adibidez horien artean, badaukagu, gero eta gehiago entzuten dugu tusia, hau da kokaina arrosaz? Bai. Tusia edo kokaina arrosa, oraindik ez da, guk behintzat ez dugu horren beste ikusi, bai estatu mailan gure energi kontroleko lagunek esango nuke, bai topatu dutela horrelakoren bat, baina hemen argitu behar dugu, tusia edo 2CB gaztelaniaz esaten dena gauza bat dela, eta gero hainbatetan jendeak tusia edo kokaina arrosa esaten duenean gauza desberdinak direla. 2CB edo tusia edo benetako tusia, tusia azkenean da, 2CP, markatu. Eta azkenean hori bada fenetilenamina bat, hau da, eta bada nolabait, honek baditu nolabait bada estimulante bat, pizgarri bat, eta baina eragin psikodeliko batzuk ere baditu. Eta gero, tusia edo kokaina arrosa deitzen zaion hori bada nahasketa bat, eta gainera oso bastante nahasketa arriskutsua izan alda, oso droga desberdinak topatu dira bertan eta kantitate desberdinetan. Normalean izaten da kokaina, amfetamina edo metanfetamina eta ketaminaren arteko nahasketa bat, baina hori gehien bat ikusten dugu edo ikusten ari gara zabaltzen ari dela, adibidez Mexiko, Kolonbian, bai Zentroamerika, bai Hego Amerikako estatu batzuetan. Hemen, Estatu Espainiarrean, oraindik ez dugu, Euskal Herrian behintzat ez dugu horrelakorik ikusi. Esan nahi dut, kokaina arrosa hori deitzen zaion horri. Asko dira gurean dauden drogateketa, baina noiz izendatzen da droga? Mendekotasuna sortzen duenean edo ondorioak dituenean sustantzia horrek? Hori, hildaketen oinarri moduan egiten duguna da, OMS-ek ematen duen definizioa edo nolabait. Asko labur bilduz, da zure gorputzean sartzen duzun zeozer izan behar da, era desberdinetan, izan alda bide entrenasala, izan alda ahozko bidea edo intravenosoa. Orduan, kanpotik edo zure gorputzean ez dagoen zeozer da, zuk hartzen duzuna, eta honek eraginak izaten ditu nerviosistema zentralean. Hori da guk droga bezala ikusten duguna. Gero, sustantzia horiek sortu dezakete batetik menpekotasuna eta bestetik tolerantzia. Eta honetan kontuan hartu behar dugu droga bakoitzak bai tolerantzia eta bai dependentzia sortzeko ahalmena, eta gero pertsona bakoitzak horretara izan dezaken tendentzia edo joera. Gainera, hilaketen asmoa, zuen asmoa ez da drogak hartzen dituztenak epaitzea, baizik eta arrisku ez kontziente izatea, eta arriskuak nola prebenitu daitezkeen jakitea. Bai, azkenean lehen esaten duena, drogak hor daude, jendeak drogak hartzen ditu, eta orduan guk ez dugu zertan epaitu behar norbaitek droga bat hartzen baldin badu, baizik eta ematen duguna da informazioa eta gero pauta batzuk, bat arriskuak ahalik eta gehien murrizteko, eta gero bilatzen duzun, hau da, gozamen hori ahalik eta nolabait indartzeko kakotxen artean. Gainera zuek hilaketen ez duzu drogak bi mailetan edo sailkatzen, ez da? Oda droga legal horiek edo ilegalak direnak? Ez, azkenean drogak dira, eta referentzia moduan hartzen dugun, lehen esan dudan,
definizioa, OMSek emandakoa, eta horretan guk ez dugu desberdintzen. Osea, hor dagoen nolabait aldi bakarra, alde gehiago dago, baina batzuk lortzeko asko zerrezagoa dela. Osea, esan nahi dut, legalak bai tabernetan, bai estankoetan eta gainontzeko tokietan eros daitezke, eta besteak ez. Eta gero, droga legalek badute nolabait osasun kontrol bat, ez? Osea, esan nahi dut, zuk denbora guztian jakin dezakezu, zer dagoen zuk erosi duzun horretan. Hori ez da gertatzen ilegalekin, eta horregatik batez ere testing zerbitzuan, oinarritzen gara, zentratzen gara analizatzeko orduan droga ilegaletan, ez? Hala ere, behin baino gehiagotan, arrabotza eman du informazio hori zuek zabaltzea, batzuek uste baitute drogen kontsumoa edo sustatzen duzuela informazioa ematen duzuenean. Bai, hori da batzuetan jaso izan dugun, eta entzuten den feedback bat, guk ez dugu uste horrelakorik egiten dugunik, informazioa, osea, norbaitek esaten baldin badu, informazioa ematea zeo zerren gainean, hori zabaltzea dela edo hori promozionatzea dela, bakoitza begira esan, bere barrukoa edo ez dakit nola esan. Gainera, adibidez eta segun ze esparrutan gauden, edo gehienetan, badago premisa bat guk oso argi daukaguna eta hori ere zabaltzen duguna. Eta da, arriskuak murrizteko erarik eraginkorrena da ez hartzea. Osea, hori ere badago gure zeran, orduan, momentu horretatik ez dut uste drogen erabilpena zabaltzen dugunik. Zuek festetan jartzen zarete, leku finko bat jartzen duzuela aipatu duzu lehen, baina horrez gain, kaleko edanen daudenekin ere aritzen zarete, kontzientziazio lan hori egiten. Bai, testing zerbitzuaz edo testing programaz gain, badugu beste programa bat hainbat herritan aurrera ematen duguna, eta guk botiltzar deitzen diogu. Eta programa honen helburua nolabait bada, batez ere jende gazteagoa, hau da, inkluso adingabekoak, kontzientzitatu nolabait alkoholaren arriskuez, eta gero ematen ditugu, testinean egiten dugun bezala, ematen ditugu pauta batzuk, resaka alik eta txikiena izan dadin, edo bestela baita indartzen ditugu, saiatzen gara asko indartzen alkohola hartu nahi ez duenaren erabakia, hau da, beti indartzen dugu alde hori, ez? Azkenean, zuk ez baduzu hartu nahi, ez hartu eta ez utzi, taldearen presioak zure gainean eragina izan dezan. Zan ere, gainera gurean, Euskal Herrian edatearen kultura hori guztiz erruta dago, ez da? Edan eta jan. Orduan, ez dakit, alkolarekin ere lanketa hori egiten duzez, azkenean alkola bada droga bat. Noski, eta bada, bat, gehien kontsumitzen den droga, hori oso argi dago, eta estatuko, Espainiako estatuak ateratzen dituen datuetan oinarritzen baldin bagara, eta Eusko Jaurlaritzak ateratzen dituen oinarritzen baldin bagara, bada gehien hartzen den droga. Eta oso zabalduta dago zera gure kulturan eta gure inguruan. Osea, Euskal Herrian nik esango nuke egiten ditugun bilera gehienak egiten direla edo ardo, edo garagardo, edo beste zeo zerren inguruan, ez? Eta Kanariarekin eta horrela. Eta oso garrantzitsua ikusten dugu horren inguruan baita, batez ere gazteekin solastea, eta eman pauta batzuk, arriskuak ez dira murriztu alizateko, eta gero, ze gainera azkenean ematen diren pauta horiek, gero, balio dezakete baita, nik esango nuke, talde presioaren zure bizitzaren edozin esparrurako balio dezakela, ez? Eietan gune finko bat jartzen duzue, ez dakit batetik zer nolako jendea hurbiltzen zaizuen zuen gana, eta gero bestetik zein den harremana, ez da? Ze agian gauak aurrera egin ala harreman hori alda daiteke. Bai, guk azkenean hori joaten gara herri batera,
eta pues, azkenean nolabait gu udalekin jartzen gara harremanetan, eta udalak erabakitzen du beraiek zein ikusten duten egunik aproposena ara joateko. Egia da, hainbat tokietan, adibidez, alde handia egoten da, herrietako kuadrilen eguna, edo eguna handia izaten denean, jendea ja, igual eguerditik daramala parrandan eta edaten eta horrela, eta, karo, normala den bezala, gure lan hasten da nolabait gehienetan 12 edo lako zoz, eta 3 arte egoten gara, edo 11 ordubiak, olako ordutegi batean. Eta egia da, jendea dagoenean, tipo Baskaritik edo, nabaritzen da ordu horietan, jendea pixka dauela, más de aquella manera, eta orduan guretzako kasu horietan arazorik edo zailtasun handiena da, mesua helaraztea, esan nahi dut, erabiltzailea jasotzea, mesu hori, olako goeretan igual ez dugu horren beste lortzen, baina, beti egoten dira materialak, behitu sartu hau poltsikoetan, eta bihar irakurri, edo alduzunean, eta bar. Baina hori izaten da, zera bakarra, zailtasun bakarra. Igual, ikusten duzu, jendea ez dauela, jendearen atentzio maila ez dela oso handia, eta, venga da, jarraituta eta bihar irakurri edo bihar begiratu edo dena delakoa. Jaien testina aipatu dugu, baina horrez gain ailaketen ere hezkuntza zentroetan formakuntzak egiten dituzue. Bai, batez ere hori, esango nuke gazteen adine, nik uste dut izaten direla gehienetan, esaten dira gehienetan DBH-ko 4. mailakoak eta zentroetara joaten gara eta hor 3 saioen bitartez ematen dugu beraien beharren arabera baita ematen ditugu pautak horretarako, nolabait sexuaren inguruan hitz egiten zaien bezala, hau da azkenean bere zure bizitzan ukiko duzu hori eta kudeatu beharko duzu, drogekin gauza bera gertatzen da, esan nahi dut orain, igual oso harreman gutxi edo izan duzue drogekiko, baina eukiko duzue, hau da, orduan hobe da, beti aurretik zeozer jakitea, ez? Hasieran aipatu dugu, Ailaket duela 21 urte sortu zela, 2 hamarkadetan gizartea asko aldatu da, eta imaginatzen dut zuek ere horren kontziente izan zaretela. Bai, ez dakit, zentzu batean aldatu dela asko, bestetan, igual ez horren beste esan nahi dut, gure esku hartzeak ez dira, evidentemente, orain, adibidez, duela 20 urte ezin genituen erabiltzaileak SMS baten bitartez edo WhatsApp baten bitartez beraien emaitza jasotzeko, ez? Horre egiten dugun probetako baterako itxaron behar dugu gure lan amaitu arte, hor proba egiten dugu eta gero abitzatzen diogu erabiltzaileei. Nik gogoratzen dut duela urte batzuk esan behar geniela erabiltzaileei, pasatu 3 eta 4 den eta esango dizugu zein den emaitza edo dena delako, ez? Zentzu horretan, gero, guretzako baita 20 urteko ibilbidea izaten, baita analizatzeko zerak askoz hobeak dira orain, duela 20 urte baino, eta gero daukagun informazioa ere askoz, nik uste dut askoz hobea dela, edo zehatzagoa dela, eta duela 20 urte, igual topatu genitzaken panfletoa, igual baziren ohikoenak, ez? Speed edo anfetamina, kokaina, MDMA, hatxixa eta marihuana, eta gaur egun nik uste baditugula, karpan topatu ditzakezu esango nuke 14 folieto direla, 14 sustantzia desberdinen inguruan. Informazio orduan zehatzagoa da orain, eta esan genezake jendea kontzienteagoa dela egun? Ez dakit, oso galdera zaila iruditu zait, nik uste dut gauza batzuk jendeak badakiela, ez dakit nola esan. Adibidez, nik gogoratzen du, nik da, ni egon nintzen Ailaketeko hasierako urteetan kolaboratzaile moduan, eta adibidez hor, adibide bat jarriko dut, adibide tonto bat,
baina garai hartan hainbat jendek etzekien MDMA eta piluletan topatzen zenuena gauza bera zela. Hau da, igual hori testinera etortzen zan baten bat, ez niri pilula gustatzen zait, MDMA etzai gustatzen, eta hainbatetan errepikatu behar genuen gauza bera kontsumitzen ari zirela, pia kontsumitzen baldin bazitu den, ez, erabiltzaile horrek. Eta adibidez gaur egun galdera hori ez da ematen, ja jende guztiak badaki, osea gauza bera dela eta abar, eta abar. Baina igual, ez dakit, nik horrelako eredutxoak olan bai, baina orokorrean ez dakit horren beste aldatu den jendearen, jende askok ezagutzen gaitu, eta gero baita argi dago, gero eta informazioak gehiago daukazula eskura, ez? Osea, badaude gu Europan zehar eta estatu mailan ere gu bezalako hainbat erakunde eta informazio hori askoz errazago lortu daiteke orain baino lehen. Informazio gehiago zehatzagoa, baina oraindik tabuak badaude eta horiek apurtzea ere garrantzitsua da. Bai, gure filosofiaren barruan bai apurtu behar direla, adibidez, tabu lehen hitz egin dugu horietako tabu bati buruz, ez? Tabu bati buruz. Eta bada informazio emateak drogen zabalpena edo drogen kontsumoaren ez dakit promozionatzea dela. Hori da tabuetako bat, eta bai, tabuak apurtu egin behar dira. Eta hor bai ikusten dudala, nik ikusten ditut gaur egungo gazteak, edo gaur egungo gazteek badutela ahalmen handiagoa beraien familiekin hitz egiteko honetaz. Eta nik uste dut oso garrantzitsua dela, esan nahi dut, igual batzuetan testinera etortzen zaizkizun gazteek bere gurasoekin hitz egin dute, edo hitz egiten dute honetaz, eta hori nik uste dut hori badala bastante garrantzitsua, ez? Hala ere, oraindik ez dakit, jendeagian lotzatu egiten da, eta askotan ez da zuengana gerturatzen testin horiek egiteko, lotzagatik tarteko. Bai, eta hor badago baita, ez dakit nola esan, badago beste zailtasun bat, eta lotxa horrekin egongo dira hainbat erabiltzaile lotxatu egiten diren edo zin arrazorengatik ausartzen ez diren hurbiltzera, eta hor badugu zera bat batez neskekin. Esan nahi dute, askotan ikusten da, igual karpara hurbiltzen dira hainbat neska, baino gero barrura, drogak analizatzera gehienak mutilak izaten dira, ez? Eta ez dugu uste, ez daukagu datu zehatzik, baina ez dugu uste droga kontsumitzen duten neska eta mutilen kopurua horren desberdina denik, ez? Orduan, eta lanketa hori egunero egiten ari gara, eta bai karpan, bai barruan, atentzio berezia holan jarri nahi izaten diegu etortzen diren neskei, batez ere horrengatik, ez lotxatu, ez hartu horrera, estigma hori kendu alizateko ze gauza gehienetan bezala, drogatzen den edo drogak hartzen dituen neska batek, mutil batek, baino estigma handiagoak izaten ditu, hori esparru guztietan gertatzen da, baina drogekin baita, eta nolabait horrekin saiatzen gara, nolabait hori apurtzen. Estigmak aipatu dituzu, eta lehena esan duzu, uztailean 273 pertsona hartatu zen dituztela testinean, droga gehienak izan ziren marihuana eta kanabisa, eta kokaren alorrean ez dira hainbeste. Estigma ezberdina dago droga ilegal eta legalen artean? Bai, noski, azkenean horregatik batzu dira legalak eta batzu dira ilegalak, ez? Beste gauza bada estigma nondik datorren, edo jendearen gandik, edo beste nonbaiten gandik, ez? Baina bai, estigma handiagoa dago droga ilegalekin.
Egia da, eta nik uste dut, batez ere, arlo medikoan asko ikertzen ari delako, eta bueno, ja ikusten ari direlako, edo frogatzen, edo zabaltzen ari direlako, marihuanak dituen eragin positiboak, hainbat esparrutan ez, eta nik uste dut marihuanarekin pixkanaka estigma hori edo ez dela horren handia edo txikiagoa dela edo lortzen ari dela estigma hori apurtzea, baina nik uste dut batez ere horregatik dela. Ikusten delako marihuanak badituela hainbat alderdiona osasunarentzako kasu konkretu batzuetan. Eta, bueno, zuen postuetara gerturatzen dira hainbat, festa giroan batez ere. Lehen aipatu duzu, adibidez, 14 papertxo aurki daitezkela sustantzia ezberdinen inguruan, testinak egiten dituzuela. Zehazki zer topa daiteke bertan? Karpan eta hori aipatzen nuen bezala, zu gurera etortzen baldin bazara, karpa batean sartuko zara eta hor mahai handi bat topatuko duzu, eta gero 3-4 pertsona ailaketeko zera batekin, ez? Jakiteko zeintzu diren horko langileak eta bar. Orduan, mahaian hori 14 panfleto horiek topatu ditzakezu, bai gaztelaniaz, baita euskeraz, gero, informazioa ematen duten beste komiki batzuk ere badaude, komiki hauek badituzte ja urte batzuk, eta gian pentsatzen hasi behar gara pixka berriztu behar ditugula, baina nahiko gauza polita esan zen, badira duela 10-12 urte Gazteizko Temeoko jendearekin egindako kolaborazio bat. Orduan egin zituzten Temeoko jendeak, Trialgo edo Abarrotz edo, Temeoko zera, marrazkilariek hainbat komik egin zituzten, eta orduan, informazio ematen dute, baina era, ez dakit, informalagoa batean, eta divertigarriagoa, eta bar. Gero baita beste panfleto batzuk orokorragoak izan daitezkenak, adibidez, badugu arriskuen murrizketen inguruko panfleto zehatz bat, eta hor hainbat alderdi jorratzen dira, eta hau eta hepatitisaren inguruko panfleto bat ere badugu, egin genituen bere momentuan iparraldeko bizi elkartearekin batera. Hor badugu baita harremana beraiekin, azkenean iparralde, goalde harremana egon behar da, eta harreman hori harreman honek baditu ja urte batzuk, duela 15 urten ikustu ja kolaboratzen genuela biziarekin. Eta gero, emakumeen inguruko beste material zehatz bat, eta emakumeak eta drogak ditzen dena, eta gero, eramateko gauzak, hau da, arriskuak murrizteko hainbat material, adibidez, sueroa aukitzen dugu, jendeak sudurretik hartzen baldin badu, marrak hartuta gero, sudurra garbitzeko, hor zuloak eta bestelakoak ez egoteko. Edo bestela hori kapsula batzuk ere ematen ditugu, farmaziako kapsula batzuk, jendeak MDMA hartzen baldin badu, etxean prestatu ahal izateko, hartzen dituzu kapsulak, eta zuk sartzen duzu hor, nahi duzun MDMA kantitatea, pixkat hobeto neurtzeko eta hobeto dosifikatzeko gauean zehar, ez? Ez dakit, eta horrelako material asko, kondoiak, bai kanpoko kondoiak, bai barneko kondoiak, lubrikanteak, beti kondoiak beti ematen ditugu lubrikanteekin, azkenean bai edaten dugunean, bai drogak hartzen direnean, azkenean gorputza lehortu egiten da, eta gomendatzen dugu, beti lubrikantea izatea. Eta horrelako hainbat material. Eta hau karpan topatu dezakezu. Gero ja, barrura saltzen baldin bazara, furgonetan badugu bi testingune edo nolabait esateko, batean egiten ditugu batez ere marihuana eta hatxixaren inguruko analisiak, eta gero bestean beste prozesu batzuk behar dituzten sustantziak analizatzen ditugu, ja hor reaktibo kimikoekin eta bar. Eta bukatzeko, Raúl, testina ez gain, zare sozial eta bertan zaudete, prebentzio lan horiek egiten, ia astebururo herri batean zaudete, nola jakin dezakegu asteburu honetan zein herritan egongo zaren, eta asteburu honetan zehazki zein herritan egongo zarete. Beti, azkenean beti iragartzen dugu, batez ere sareetan, non egongo garen asteburu bakoitzean,
hemendik gutxira, eta espero datorren egunetan izatea ja, ikusi ahal izango da gure webgune guapo berrian, ze badaramatzagu ja hilabete bat zuelan webgunerik gabe eta berrizten egon gara, eta nik hemendik gutxira ja ikusi ahal izango dira hor eskuartzeak eta gainontzeko gauzak. Eta asteburu honetan zehazki izango gara Arrasateko Maritxu jaietan, behitu da, gainera ordutuki berezti batean, aipatzen genuen, ez? Jendea eguerditi dauenean, kasu honetan, ostirar honetan, Maritxuka join egongo gara, 10:00-tik ordu batak arte. Eta gero botiltzar bat izango da Zaldibin, larun batean, eta Atarrabian egongo gara baita larun batean. Atarrabian puntu informatibo batekin. Puntu informatiboa da, lehen aipatu dudan karparen kontua, karpa, esan dezagun, furgonetarik gabe. Hau da, bakarrik informazioa eta horrela. Bai, ez, irraitu nahi bali badozu, Ez, listo. Bale, eskerrik asko, Raúl Urkiza, Aileteko kidea gurekin izateagatik, eta, sorionek egiten duzuen lanagatik. Eskerrik asko zuei. Eta orain tarte bat, eta jarraian itzuleko gara eguneko solasaldiarekin, orain arte. Orain? Ez, a ver, eskutzare ere multako kinea zen, baina esan du ez, esan du itxaren nengo duela eta... Bale, justo ni atera nahi zenean, zauden galdera tarteetan, eta hori esan du, tartez, ez dakiz zer tal cual, itxaren dutela, bilera zutela. Nik uste nuen ez izango zutela, Bai, botako duzu, ez da? Txantxero. Egutegi
Ordu batak pasata iritsi da solasaldiari ekiteko unea, eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu Arantza Gutierrez eta Eneko Ander Romero. Kaixo bioi eta ongi etorri. Kaixo. Bueno, lehenengo hezkuntza legearen bueltakoekin hasiko dugu, ezta? Bueno, azken momentuan epea amaitzear zegonean, goiz guztian negoziatzen egon ostean, azkenean atzoko egunean EAJak eta PSek zuzenketa bateratu bat aurkeztu zuten. Zuzenketa horren arabera, hizkuntza ereduak mantentzen zirek, horrek hautsak arrotu izan ditu, gaur entzun izan dugu EH Bilduko txandiano badirazpen horiek ematen, ezta? Ez dakit, nola ikusten duzuen zuek giroa? Giro nahazia dago, ezta? Giro nahazia, ematen zuen legegintzaldi honetako pakturik potoloena, polemikoena, agian baita ere, baina, bueno, potoloena da berik, kolokan dagoelako, eta hori ukatzea, inkluso txandianok esan badu ere, momentuz paktuari utziko dietera, dudatan dago, eta ikusiko dugu, ez da asko geratzen urrengo hauteskundeak ditzeko, ikusiko dugu nola ze influentzia dukon hauteskundetan, estrategia elektoralek zer nolako influentzia daukaten paktuetan, eta bar. Sorpresa izan zen atzoko egunean jaso genuena, baina kontraesankorra ere jaso ditugun iritziak, ezta? Adibidez, Zupiriak atzo adierazi zuen, ikastetxe bakoitzak hizkuntza proiektu bat egin beharko duela, eta gero Bildarratzek gaur bertan esan du hizkuntza ereduak ez direla mantenduko, barkatu. Bildarratzen adierazpenak entzungo ditugu eta orain jarraituko dugu. Hortu degula, edo legebiltzarrean daukagula, lehen testu integrala. Honek jasotzen duelako, bai ikastetxe publikoak, zein itunpeko ikastetxeak. Ikastetxeak ahaldundu, autonomia areagotu, enpoderatu egiten ditugula. Hizkuntz ereduiek ez dute betetzen ikastetxeek momentu honetan 40 urte eta gero dauzkaten beharrak. Lege honek edo guk aurkeztutako emendakinek jasotzen dutena da hizkuntz eredu hauek garatu eta eguneratzeko aukera. Ez dakigu azkenean, hizkuntza ereduak mantenduko diren, edo ez, garatuko diren, egia da informazio nahazia badela, eta, itxarongo dugu egun batzuk, zer nolako informazioa jasten dugun, baina zein iritzi duzu Arantza? Nik iritzia dut hau sartzen dela EAJaren barruan dagoen gatazkan. Eta zergatik diot hori, nik uste dut azken orduko jartze emendakin horiek aurkeztera izan da Bildarratzen kontrako nolabait maniobra bat, ez? Eta hori maltzurra, batek esango du maltzurra nezela, baina nik kokatzen dut nolabait nekoak esan duen bezala, bazela izarra, lege izarra, ez? Lege aldi honetan, gainera konsensuz egindakoa, eta, bazirudien, lanketa bat zegoela, ez? Eta zergatik azken autosabotai hau, ez? Lege egindako prozesu honetan dagoen sabotai hau. Nik uste dut dela nolabait Urkulluk nahi duela berriro bera agertzea eta behar bada itzala egin alziola Bildarratzek eta horregatik egin duela, olako maniobra bat egin dela EAJaren barruan edo hor kokatzen dut. Eta zergatik dinot hau ere bai, ze hau lotzen dut ere autobusen aferarekin. Normalean, olako zerbait egon denean, kontseilari baten aurkako horrelako zerbait egon dela maniobra bat, eta kasu honetan albiste periodistiko albiste batetik datorren zera bat, normalean zer egin du Urkulluk. Egin duena izan da, babestu bere kontseilaria eta kasu horretan, Bildarratzen kasuan, bera agertu zen eta hurrengo egunean argitu behar zuela esan zion, ez? Eta beraz, atzo, azken momentuan, emendakin horiek ikusi nituen eta bereziki oso sensiblea den gaiaren inguruan, nik susmoa izan nuen eta gaur inguruko pertsona batzuekin komentatu dut, behar bada ez dela hainbeste PSren maniobra bat, baizik eta EAJaren beraren maniobra bat Bildarratz jokuz kanpo usteko.
Ze momentu honetan nork behar du nor. PSek EAJ edo EAJak PSE. Madrilen ematen ari diren negoziazioekin lotzen baldin badugu, gauza asko daude, zalantza asko, eta nire hipotesien bat da hori. Izan dela ere autosabotai bat egin dela azken momentuan. Ados egonda Arantzarekin, esaten duenean EAJaren baitan dauzen, eta hori oso argia zen, lege hau heldu zanean, zegoen EAJaren baitan bi espirituak, eta Bildarratzek noski nahi zuen lege hau aurrera ateratzea, segurenik Zupiria ikusita ze deklarazioak egin zituen ere nahi zuen, baina beste batzuk ez zuten nahi, ez zuten lar eroso, eta nik uste dut hori begibistakoa dara, oso inteligentea lotzea autobusen aferarekin gainera. Ez dakita da nahi beste pertsonala, baina ezin dugu ezer ukatu ze hor ditugu hauteskundeak, baina bai ideologikoki bi lerro kokatzen ziren lege honekiko. Baina ez nago ados zoren inguruan, edo PSeren inguruan hitz egiten dugunean. Nik bai uste dut PSeren estrategia fruktifera izan dela PSerentzat. Azkenean PSek bere parrokiari, bere publikoari hitz egiten dio, eta hor bere publikoa euskararekiko ez dauka bestelako begirunerik zeragitzen ez Bizkaian edo Araban, eta ereduen mantenitze hori nolabaiteko oso berri hona izan daiteke. Eta hor ere, PSeren baitan negoziazio ekipoan ze figurak hartu duten pisu gehiago edo gitziago, segun eta legea eta paktuan noiz adostu dan, aldaketak egon dira, eta horrekin segurenik bai eragina izan du paktuaren garapenean. Paktua apurtu dela badirudi, Elkarrekin Podemosik dagoeneko esan du ez duela hezkuntza legea babestuko, PSek eta EAJak zuzenketa horiek batera aurkeztu dituzte, eta egia da gaurko agerraldian EH Bilduk ez duela esan, ez duela babestuko, baina bai eskatu diela beste alderdiei azalpenak, ez da? Otzandian horren adierazpenak entzungo ditugu. Bidea ez dela PSeri markoa erostea. Bidea da PSeri esatea Katalunian ja egin duena dela bide zuzena. Herri honek eta hezkuntza komunitateak errespetu bat merezi duela. Gai izan daitezela mesedez, elkarrekin prentsaurrean agertu, eta emendakin honen interpretazio bat eta bakarra emateko, koherentea eta osoa. Interpretazio bat eta osoa eskatu du Otzandianok. Bai, izan ere, Bildarratzek gaur goizean esan baldin badu, ez dela horrela, ez direla nolabait bidea izango dela azkenean ereduak kentzea eta lortzea, paktuan jasotzen dena, ez? Hizkuntzan B2 ateratzea gaztelaniaz eta euskeraz eta B1 beste hizkuntzetan, ze jartzen da, beti plurilingüismo horren barruan sartzen dute, egia da, hori baldin bada, edo mantentzea ereduak, eta bereziki, eta hitz egiten dugunean, mantentzea ereduen zera, badakigu A eredua mantentzea dena. Eta jakin badakigu, A ereduarekin ez direla gazteak euskalduntzen. D ereduarekin batzuetan nekez, batzuetan ez dira heltzen B2 horretara, euskeraz, eta, gaztelaniaz ere, segurazki ez dira heltzen, baina, hori baldin bada, eta orduan azaldu beharko dute, azaldu beharko dute, zergatik ereduak mantentzea, baldin bada, bakarrik olako atzo komentatu zen bezala, jartzea zerbait guztiok posik egoteko, nolabait ere txarto dago, esan, notizia edo albiste txarra da, ereduak aipatzea eta ereduen hori jarraitzen hori aipatzea. Ze jakin badakigu horrek porrot egin duela, ez? Eta badakigu hori ja badira, badaukagu ez dakit zenbat hamarkadetako eskarmentua jakiteko horrek ez duela euskalduntzen. Orduan, azaldu beharko dute ondo eta orain legebiltzarrean ere ea zertan geratzen den hori. Dena den, mesfidantza
nik mesfidantzaz ikusten dut hori, ez? Eta badakigu hor badaudela gauza batzuk, eta gainera ez da bakarrik niretzat oso adierazgarria da nola esan dute, bueno, ez direla mantenduko, baina egoera soziolinguistikoari erantzungo diote. Hori oso arriskutsua dela, ze behar bada zentzua dauka, mantentzea gaztelaniazko eredu bat zonalde oso euskaldunean. Nolabait, B2 lor dezaten leku batzuetan, lortzen ez bada. Ze behar bada gero azterketetan ikusiko genuke behar bada zonalde euskaldun horietan ere lortzen dela. Guztio badakigu edo holan ume elebidunek daukatela askoz errestasun bat beste hizkuntza bat eskuratzeko. Eta hori, bueno, daude ikerketa batzuk horren inguruan, ez? Baina, tamalez, ikusita badakigu hori izango dela aitzaki bat leku batzuetan nolabait perpetuatzeko dagoen egoera bat, egoera soziolinguistiko bat. Eta gainera, horrek segurazki kalteatuko du zaurgarriak direnak, ez? Eta nolabait euskera behar bada etxetik ekartzen ez duten horiek. Eta badakigu hori mantentzea hauek ereduak, hizkuntza eredu horiek ere bidea ematen dutela segregazio mota bati. Eta oso arriskutsua delakoan nago. Beraz, egia da, oraindik pentsatu behar dugula, zertan geratzen den hori, azaldu behar dute, entzun behar dute euskalgintzak esan duena, hainbat eragilek eskatu dutena, benetan euskaren aldeko apostua egin dadin, eta gero ea zer gertatzen da tramite parlamentario horretan, ez? Baina aitortu behar dut ez daukadala konfiantza handirik. Aurreko testuetan ezen agertzen gainera puntu hori, azken orduko aldaketa bat, egia da hasiera batean esaten zuten euskara ardatz izango zuela, gero azken honekin hori agerian gelditzen da. Hala ere, egia da EAJak eta PSek aurrera eraman dezaketela eurek bakarrik legea, zehazki EAJ eta PSren adierazpenak entzungo ditugu, atzokoak. Sinetita gaude urratze honetan. EAJtik buru belarri arituko gara horretan, orain arte bezala, eta ziur asko Eusko Legebiltzarreko gainerako taldeek eta alaze egingo dute, datozen hilabetetan hezkuntza lege realitate bihur dadin. Creo que es muy positivo el acuerdo alcanzado en la medida en que va a contribuir a mejorar el texto que se aprobó por el Consejo de Gobierno y desde luego sobre todo va a contribuir a que no se instale en Euskadi un modelo lingüístico monolingüe y desde luego que va a permitir y va a garantizar que las familias vascas puedan elegir el modelo en el que quieren que estudien sus hijos. Zuk lehen aipatu duzu ez da arantza, ereduak ez dira mesede egiten euskarari eta askoz gutxiago euskaren normalizazioari. Ja askotan gertatzen da, ereduan ikasi arren ez gara gai edo jendea ez da gai euskaraz egiteera eta askotan gainera kaleko ohiturak ez dira ez da euskaraz. Bai, nik uste dut geltatzen ari den egun hauetan, emendakin eta lege dela errelatoaren batalla bat. Dago alde batetik errelatoaren batalla ikusteko ea nork apurtzen duen, eta hor EH Bilduk erabaki du ez apurtzea. Ikusiko dugu zer nolako bilakera duen honek eta zer nolako eragina izango duen PSOE eta PNVren emendakina. Eta gero dago beste errelato bat oso importantea eta da hezkuntza legearen ardatza zein izango den edo polemika zein izango den. Zorain arte hezkuntza legearen inguruan hitz egiten genuenean errelatoa, hau da ardatza, ezan hezkuntza. Hitzienez polemika eta eztabaida politikoan. Zan publiko-pribatu kontzertatu zera hori eta hitz egingo dugu beranduago horren inguruan. Hori izan debatea, hori izan errelatoa. Hori izan, emoten zuena paktua apurtzera ekarriko duena. Baina ez, ikusi dugu nola batean, egun batetik bestera, apurketaren ardatzetako bat hizkuntza izan aldala. Eta horrezatik esaten eban lehen hori PSeren ere nola baiteko garaipentso bat badela. Ikusi dugu handeza jaunak hitz egiten Ayusoren diskurtsoa egiten askatasunaren
inguruan, hau da, euskara ez jakiteko eskubidea aldarrikatzen kasi. Horregatik, da errelatoa, eta errelatoretan euskara eta euskarak behar duen bultzada eta arnaz berritzea, batzuentzat bigarren plano baten geratu da. Eta zerbait gehitzeko? Ez, ados, horrekin, lehen zen hori publiko-pribatuarena, baina nik uste dute batzuek jarri dutela hasieratik ere zentroan nolabait euskerarena, ez? Eta nolabait hortik, ez hori nik uste dute izan dela lerro gorri bat pertsona batzu edo nolabait erakunde edo eragile batzuek nolabait hezkuntza lege honen alde egiteko, ez? Eta ez beste horretan. Eta orain, zaila da hori jakitea behar den legea nolabait ere normaltasunerako definitzeko beharrezkoa dela, eta egia da horre askatasunaren izenean hori ereduen aukeraketa nolabait dela ere faltsukeri batez, eta badakigu ez dela ezer gertatzen, askatasun, ze hori badago lotuta nolabait, ze hizkuntza, zertarako hartu euskera, ze gero ez dutela erabiliko, etxean ez dutela lagunduko, eta ez dakiz zer. Eta inork ez du inolako zalantzari jartzen beste eredu batzuk ere jartzen direnean, beste hizkuntza batzuk sartzen direnean berez, eta inork ez du horrelako, da euskararekiko da euskarafobiaren nolabait sintoma bat, ez da besterik batzuek askatasun hori aipatzen dutenean. Hezkuntza legeaz, baina euskaraz gabiltzala, iparraldera begira jarriko gara, izan ere urte politikoa abiatu dagoeneko Euskal Hirigune elkargoak, eta larunbatean egin zen, egin zuen elkargoak hasiera ekitaldia, eta bertan euskararen eta gazkuiaren normalizazioaren beharra azpimarratu zuten, eta gaiari heltzeko pantailaren beste alboan dugu Xabi Txikoipe Bilgaiten hautetzia. Kaixo, Xabi? Kaixo, eguna. Zuntzen mai gainean dago azken aldian, besteak beste Madrilen Madrilgo Kongresuan egun euskaraz egin daiteke, horrez gain euskara ofizialtzeko bidea egin du Sánchezen gobernuak, hala, modu batean edo Madrilen euskaraz egin daiteke, baina Baionan egunez. Azken finean hori da, hitzartze hori egin zen gure talde politikotik eta main gainean jartzeko, pixka bat, Madrilen euskaraz ari zirela, eta gu, Baionan, iparraldeko eremuko den kontseilu hortan, ez dagoelako ofizialtasunarik ez. Eta hori baliatu dugu main gainean jartzeko, eta azpimarratzeko ez berdin eremuan, frantzean, problema hori dugu. Testuinguru hori ikusita gainera, elkargotik defendatu duzu, momentua dela Parisko gobernuari hainbat kontu eskatzeko, zeintzuk dira kontu horiek? Bai hori da, dagoa lehenik egaiteko ere elkargotik egiten direla hainbat lanak eta onak beti hobetzekoak, menan elkargotik euskara politika eta gaskoiera, beti euskara aipatzen dugu, gaskoiera ere aipatzen dugu iparraldean, eta kompetentzia, hizkuntza politika kompetentzia hartua izan dela. Aldiz problema Frantzia mailan da, eta hor galdegin ditugunak dira Europako sartarena, hor berrestea, izenpetu baitu, baina 1989an, baina oraindik ez berretsi, eta bestalde, eta Espainiak galdegin duena Europari ere, Europako hizkuntza ofiziala izan dadin euskara, katalana eta galegorekin, eta hori sustengua ekartzea ere, Frantziak elkargotik galdegitea Frantziari hori sustengatzea, baina badakigu zailki sustengatuko duela. Zenta hor, maian erraiteko ere, maian ezartzeko, nunbait Europan baieztatzen bara euskara eta ofizialtasuna, nunbait posible izan daitekela Estrasburguko adibidez Europako ekoitzetan euskara entzutea eta beti Baionan ez.
Euskararen normalizazioan urratsak emateko garaia dela defendatzen duzue, larun batean ekitaldi hasiera egin zenuten, egia da, hori, mai gainean jarri zenutela gai hori, baina ezen bozketarik egin, zeintzuk izango dira urrango urratsak? Hori, urrengo urratsak, elkargotik, hor bada, egin duten bezala hizkuntza politika kompetentzia, bada lehendakari orde bat, euskaraz eta galegoaz arduratzen dena, eta hortik ea ze aldarrikapen, ze idazki igortzen ahalko den frantses estatuari. Horrez aparte badugu Euskal Herrakunde publiko bat ere, eta hortik ere galderak egin daitezkela estatuari, ez. Eta azken gauza bat ere ez dutan nahi jane, galdegina izan dena, da gure Frantziako konstituzioko bigarren artikulu hori, frantsesa emaiten duena hizkuntza bakar gisa, hori ere ondoko hilabeteetan aipatzen da konstituzio erreforma bat, aipatzen da ere Kanakia edo Kortsika konstituzioan sartzea autonomia gai batekin. Hor batakiku beharko dela gogor galdegin eta txiki hizkuntzen ofizialtasuna ere sartzeko eztabaidetan. Zenta autonomia aipatzen da, baina azken mintzaldian Macron jauna hor Kortsikan mintzatu delaik, ez du sekulan aipatu hizkuntzen ofizialtasunarik. Beraz, hainbat gauza egiteko, gauza ofizialak eta bide guzietatik, ez, elkargotik, Euskal Herrakunde publikotik, eta gero berdin bai karikatik mobilizazioekin, ez. Eskerrik asko gurekin izateagatik gaurkoan, Zabitz Ikoipe Bilgeiten hautetzea. Eskerrik asko. Ni esker. Entzun dugu ez, besteak beste, Madrilgo Kongresuan adibidez, euskaraz egin daiteke, euskara ofizialtzeko bidea hasi da Europan, baina iparraldeko egoera guztiz bestelako bat da. Azkenean, askotan entzuten dugu euskara dela Espainiako hizkuntzetako bat, eta ez euskara da Euskal Herriko hizkuntza, eta Euskal Herria Pirinetako bi aldeetan dagoela ezin dugu behar, eta euskarak aurrera egiteko Pirinetako bi aldeetan aurrera egin behar du. Egia da azken urteetan aurrera pausu handiak ondirela iparraldean, bai euskarekiko, bai bere autogobernorekiko eta antolamenduarekiko orokorrean, baina ikusten dugu nola asko geratzen dela oraindik aurrera pausoak emateko bereziki euskararen gaian. Estatu frantsesa emoten du, edo beti emon dago sentsazioa dela estatu espainola baina itziagoa honekin, azkenengo hamarkadetan, baina, estatu espainola ere oso itzi izan da eta aurrera pausoak eman ditu. Hau da, borondate politiko kontu bat, ez da? Ikusiko dugu zer gertatzen den iparralden, ikusiko dugu zer gertatzen den Nafarroan, zer emoten du hemen pausu guztiak emona daudela, eta behitu eztabaida izan dugun orain zera Euskararen inguruan eta zera ereduen inguruan, ez da? Ikusiko dugu nola garatzen den Euskal Herri osoan eta ez bakarrik Madrilera edo Bruselas edo Estrasburgora begira. Nik hori esan nahi nuen gainera hori Nafarroan, ez? Batzuetan Ipar Euskal Herrian ematen du hor, nolabait ezin dela aurrera egin Frantziar estatuaren hori zentralismoa dela eta, baina batzuetan ahaztu egiten dugu, ez dugu ahazten, baina ez da komentatzen Nafarroan ere hainbaldekutan ez dela ofiziala euskara, ez? Eta jasi dela Madrilgo Kongresuan izaten badirudi Europan mugitzen ari dela, egia da nolabait katalanari lehentasuna ematearena horrek utzi zigula pizkat zer gertatzen den, zergatik beste maila batean jartzea, baina baliteke ere Frantziar estatuak hori nolabait boikotatzea Europan, ate hori irekita badaki beste ate batzuk irekitzen dituela, eta ematen ari dira nolabait pauso txiki batzuk leku batzuetan,
baina nolabait horre ere zentralismoa, hezkuntza dena, eta hori nola dela frantsesa, oso frantsesa direla zentzu horretan, eta besteak beste badaukagu beti ikasturte amaieran, badaukagu hori azterketak euskeraz egin nahi dutenean basoa egin nahi dutenean, ez? Euskeraz beti, egon direla, eta presioagatik lortu dela poliki-poliki gauza batzuk egiten. Orduan, presionatzen jarraitu behar dela, erabiltzen jarraitu behar dugu, ze ez dugu ahaztu behar pauso horiek emateak ez duela ziurtatzen gero euskeraren garapena, ze batzuetan badirudi horrekin eginda dagoela, eta gero ikustea, ez erlajatzeko ere. Ze batzuetan erlajatu egiten gara eta badirudi gauza batzuk lortuta ja euskerak badaukala bere plaza, eta ez da egia, oraindik bide handia dago egiteko, eta aber presioarekin eskaera hoiei erantzuna badagoen, baina segurazki kaletik, eragileetatik nolabait bultzatu beharko dela, ze ez dela berez emango, ez aie interesatzen alakorik ematea, ez? Baina, albiste ona izango da ere Europan euskera entzuten baldin bada, eta horrek eragina izango du, nik uste, gero iparraldean entzuna izateko, ipar Euskal Herrian entzun ahal izateko. Estatu frantsesa hitz egiten dugunean, eta importantea da gaur egungo testuinguruari erreparatzen gainera, zer nolako indarrak izango duen Korsikak bere autonomia garatzerakoan, eta bere autonomiaren baitan bere hizkuntza garatzeko, horrek ze ateak irekitzen dituen bai Bretainia, bai Oksitaniarekin, Gaskoiare gure hizkuntzetako bat badala eta askotan agazten dugula mugaren parte honetan, edo opinioetako parte honetan. Ikusiko dugu, ea, nolabeteko gora proklibe bat ematen den, bai, katalana eta euskara, baina katalana onartzen bada Europan, ikusiko dugu nola berrantolatzen den orokorrean pieza guzti horiek, ez da? Eta ze aukera lehioa, espresio famatu horiek, ze aukera lehio irekitzen diren Euskararako iparraldean. Nik badirudi, euskarak urratzak ematen dituela, baina hala ere egun, errealitate bat da, Euskal Herritarrek sarri ez dutela euskaraz egiteko eskubide hori. Gainera, behatokiak eta kontseiluak salatu dute, Espainiako eta hegoaldeko erakundeek ez direla betetzen hizkuntza gutxituen itunpeko konpromisoak, hori hartu zen duela 25 urte, eta akordio hori ez dute betetzen. Paperak, esaten den bezala paperak dena jaten du, ez? Eta gero egitea, ez? Eta hainbat gauzetan ezin duzu euskeraz egin, ez dago aukerarik, ez? Eta izan daiteke batzuetan udaltzaingora joan eta deklarazio batzuk egitea, ez? Behar bada, absurdoraino heldu daiteke udaltzain batekin euskeraz hitz egin eta berak egin atestatua gaztelaniaz, gero bidali behar duela beste leku batera gaztelaniaz, eta berak zuri esatea ea ondo jarri duen idatzi duena, ez? Orduan hori ez da betetzea, edo ikusten dugu hainbat administrazioetan nola idazten dute testu bat gaztelaniaz, horren gainean egiten dute lan, eta gero eskubideak onartzeko euskaldundu egiten dela, ez? Eta, egia da, badaudela, paperean bai daudela, errespetua, eta guztio daukagu, esaten dute, daukagula ezagutzeko eskubidea, ez? Nola baite, baina gero erabiltzeko eskubide hori ez dago benetan bermatuta. Eta nik esan nahi nuen gauzatxo bat, nik egun hauetan egon naizela entzuten Europan eta ez dakiz zer, badago estatu batek dauka katalana hizkuntza ofizial moduan, egia da ez dagoela Europar Batasunean, baina horrek ez du ireki ere Europan ofizializatea, ze hori ere izan ziteken modu bat, ze badago estatu batek, Andorrak badauka, oso txikia da, printzipatu ez dakite, baina oso txikia izan arren, badauka hizkuntza eta gainera egin du aurrera pauso bat eta esan du katalana dela hizkuntza ofizial bakarra. Orduan, horrek batzuetan ematen du ate batzuk ireki ahal direla hortik, baina gero benetan hor badago itxiera handi bat, ez? Eta
berriro ere, esaten da askatasunaren izenean, ez? Eta egun hauetan entzun dugu hori kongresuan izan dela eta behin baino gehiagotan entzun dugu. Bueno, nolabait guztio gaztelania baldin badaukagu, zergatik ez hitz egin gaztelanian. Baina Europan euskaldun guztiok ez daukagu gaztelania. Euskaldun guztiok daukagu euskera, baina ez gaztelania. Eta hori ahaztu egiten zaigu batzuetan olako zerak proposamenak egiten direnean. Bai, finean euskaradegiko eskubide formal bat da, baina ez da eskubide erreal bat. Gitzenez, EAN, harinaz, Nafarroan eta Iparraldean ikusten dugu, nola, beste kontu bat da, guztiz. Administrazioek egin handi baten, kendutatokiko administrazio batzuk gaztelania zen egiten dute, eta euskara da apendize bat, euskara da behar bat, eta ondo lortu dugu, borrokatzen lortu dugu, egitzinez eskubide formal hori bermatzea, baina ez da eskubide erreal bat. Telefono batera deitzeak eta markatzea euskaraz altatua izan nahi zarela, horrek ez dutzu bermaten euskaraz, sikiera horrek ez dutzu bermaten euskaraz altatua izango zaren. Osakidetzan jartzen mediku bat euskalduna nahi duzula, guzurrezkoa da. Ez da posible askotan mediku euskaldunak eukitea, ordezkoak heltzen dira eta ordezkoak ez dira euskaldunak, edo informeak gaztelaniaz egin behar dituzte, gero beste leku batzuetara bili behar dituztelako. Jarritzen dugu, holan, Bilboko dalak orkestu ditu bere tasa fiskalak eztabaidarako, ez daude euskaraz total, gazteleraz egingo dugu eta ja aprobatuta dagoenean, zeakaz euskarazuko ditugu, ze legeak horretara behartzen gaitu ez prozesu guztia euskaraz egitera. Gure eskubideak dira batzuentzat ornamentu gutza, dira kapritxo gutza, eta erakutsi behar dugu etengabe, aldarrikatu behar dugu etengabe eskubidea dela. Eta hori geltatzen da, EAN, non suposatzen da, lortu dugula, lortu dugula administrazio euskaldu bat eukitea, eta gezurra da. Eta hori baldin bada administrazioarekin, eroan hori kalera edo gizartera. Oso urrun gaude oraindik. Administrazioa aipatu duzu, lehen niri atentzioa deitu dit, behatokiak eta kontseiloak argitatu dituzten datu batzuk, da Araba Bizkaia eta Gipuzkoa, baina Espainiak dituen administrazioak, eta bertan lan egiten duten langileek, nolabaiteko ezagutza dutenek, bakarrik dira 111, eta Nafarroaren kasuan 101. Orduan ez da bermatzen, adibidez, administrazio horietan, ezagian Euskal Erakundeetan, baina Espainiaren menpe dauden administrazio horietan gure eskubideak. Ez dira, eta batzuetan hori bizi izan dugu euskaldunok, euskeraz eskatzea basoaz zerren hilaran jarri beste pertsona batzuk bezala, esan dut guztiok talan, eta heldu eta zuk euskeraz eta esaten dizute, itxaron, zeuren etorriko da pertsona bat euskalduna. Eta esan dut, etxaiten dut, jarri men albo batean, ez naiz jarriko albo batean, nire txanda da, eta ni hartatu arte, ez naiz mugituko hemendik. Eta eztabaidatu behar duzu besteekin. Zuk euskeraz nahi duzulako eta batzuetan, esan duzu, bale, egin erderaz, ez? Eta gainera ez duzu pertsona aurrean duzun pertsonarekin ez duzu gatazkan sartu nahi, edo atzean dituzunekin, baina ez dago zeratik. Adibidez, unibertsitatean gertatzen da, zuk nahi baldin baduzu ikerketa bat aurkeztu euskeraz, eta badaezpada hobeto itzultzea. Ze batzuetan gertatu da zuk aurkeztea proiektu bat euskeraz, agentzia batek irakurtzen duenez, kanpoko agentzia batek, heldu zaien itzulpena ez etortzea guztiz bat, zuk bidali duzunarekin, eta horrek exigitzea, horrek ekartzea, diru laguntzari gabe geratzea, eta zeran. Orduan, batzuetan euskaldunok egiten duguna da, nolabait gure lanaren itzultzea edo itzulpena badaezpada egiten dugu. Eta horrek eskatzen du batzuetan bitan egin behar izatea hori. Ez dagoelako bermatuta, bereziki hori, eta gero zuk medikura edo baldin basoaz, eta egin behar baldin bazute proba bat, oso gutxitan ematen dizute emaitza euskaraz, gero hori beste zera batzuekin. Orduan, bai, kanpokoek ez dakite, baina bertan ere ez dago bermatuta.
Bestelako gai bati helduko diogu orain, etxebizitzaren aferari. Etxebizitza hutzen zerga Ipar Euskal Herri osora zabaldu da. Lehen herri batzuetan soilik zegoen edatuta, baina orain Ipar Euskal Herri osora zabaldu da. Eta lege horren helburua da etxe utz horiek zigortzea edo ez izatea hainbeste edo. Ematen du orain hegoaldera heldu dela, ez da oraingo problematika, baina horrela konbentzente bat, iparralden egin dela hamarkadak konstante diren gauza bat ez da, etxe utzen problematikaren inguruan eta bigarren erresidentzien problematikaren inguruan. Oso egoera gogorra eta tamalgarria bizi izan da iparraldean, edo bizi izan dute iparraldeko gazteek afera honekin, ez da, ikusten da nola turistifikazio masio bat emondan eta etxe bizitzak horretarako gorde dira eta jendeak ezin zuen, ez da herrietan haien bizi proiektua garatu. Ematen du askotan eta bitzinez hegoalden ematen den diskurtso batzuk horrelako tasak eta kanonak direla ere kapritxo bat edo dirua rekaudatzeko funtzionamendu bat. Baina helburua ezin du ahaztu da etxe horiek salmentara edo alokairua ateratzera. Eta askotan diskurtso liberal batzuk esaten dute, ez, baina ez dute hori lortzen, soilik lortzen dute errekaudazioa. Agian igo beharko dira tasa edo kanon horiek benetan etxe horiek merkatura ateratzeko, ezta? Iparraldek pausoak emon ditu, hegoalden kanona legala da, etxe utzei, eaen. Bilbok adibidez badauka onartuta, baina ez da inon aplikatzen. Igual beste minere iparraldetik ikasi behar dugu. Eta horrez gain, kontua da, Euskal Herriko kostalde osoan arazo larri bat badago. Euskal Herri osoan dagoen afera da etxebizitzarena. Baina zema eta turistikoagoa izan herria, are eta larriagoa da egoera, eta handaiatik muskizeraino ematen den afera da. Eta, joan den hilabete bukaeran, Plentzian adibidez, ohiko bizilekua osatzen duten etxebizitzen ondasun higienen gaineko zerga, 130% errekargoa izango dute, baldin eta etxe hori bigarren etxebizitza baldin bada, eta bertan inorez baldin badago erroldatuta. Egia da Plentzian bai, baina Gorlizen dagoeneko egiten da, Sopelan ere, azkenean, lege honekin adibidez, Plentzian adibidez, 100.000 etxe bizitza utzi eragingo lieke, eta agian afera irtenbidea eman alzaio. Nik irtenbidea ez dut ikusten hori, ez da benetan zerbait mina egiten dizuna poltsikoan. Hau da, ez da gehiegi, ez? Eta egia da hainbalekutan eskatzen dela, ez? Hori penalizatzea etxe hutsak. Eta egia da, beste aldetik, nik esango nuke, etxe hutsak direla, edo utzi dauden etxeak, eta beste aldetik bigarren etxe bizitzak direnak. Bigarren etxe bizitzak gehiago ordaintzeak bereziki zerbitzu batzuk dituztelako. Orduan, nik uste dut hori ere pentsatu behar dela, ez? Baina ez dira hutsik dauden etxe bizitzak. Behar bada, horiek ere familian erabiltzen direla, eta holan, bakoitzak pentsatu aldu, baina horrekin garestitu egiten dela, eta holan, badaude zerbitzu batzuk eskuratzen dituztenak, eta orduan hoiengatik ordaindu, hau da, gehiago ordaindu, bigarren etxe bizitza erroldatuta esaudenean, behar bada zerga batzuk ordaindu beharko dituzu horrezegatik, baina ez, ze nolabait aportazio bat egitea, ze batzuetan hori beharrezkoa da, ze zuk ondo egoteko udan, neguan ere egin behar direla hainbat gauza, nik uste dut hori izango zela. Egia da, momentu honetan errekargo bat jartzea ibidelako horretan, jartzea errekargo txiki horrek ez du koskandia egiten inoren ekonomian. Eta behar bada ez da ezer disuasorioa hori ateratzeko, ez? Hori badela. Eta hala ere, utzik dauden etxeak izan aldituzu eta inolako gastu estari gabe. Eta hori badela, egon beharko liateke, politika bat egin beharko litzateke benetan ateratzeko etxe bizitza horiek aurrera. Eta hemen ere komentatu genuen,
bata izango zen alokairu banko publikoa, ez? Eta horretan ere, eta hori herri batzuetan adibidez egiten da, ez? Herri batzuetan egiten da, non pertsona batzuek jartzen dute haien etxea, eta udalak, badakigu hemen dagoela alokabide eta holan, baina, alokabidez aparte, bermatzea ere herrian, eta herrian nolabait ikustea zer dagoen eta zer beharrak dauden. Eta hori egin daiteke, badaude, begiratu behar dugu beste leku batzuetan ze gauzak egiten adiran. Eta proposamen horiek nik badakit eramaten ari dela hainbat udaletan. Eta leku batzuetan txikia, oso eremu txikia maldin bada, ze batzuetan txikitik hasi behar da, lortzen da alakoak. Eta beste neurri batzuk, neurri ausartak hartu behar dira. Eta gero hori, ezin dugu utzi turistifikazio hori kontroli gabe, leku batzuetan kontroli gabe dago horrelako zerarik, eta gerta daiteke portal edo atari batzuetan egotea olako pisu turistiko batzuk, eta gero nolabait egiten duten kalte, ze hor egoten diren, pasatzen diren pertsonek, egiten dutela nolabait hor bizi direnei, ez? Ze, behar bada konponketak eta guztion artean ordaintzen da, baina joan etorri horretan dauden pertsonek behar bada kalte gehiago egiten dute, ez? Niri izaten zidaten, adibidez, egurrezko etxe batean, jarri zutela eskalerak auzokide guztien artean konpondu, eta uda batean maleten gurpileekin apurtu egin zela, eta berriro egin behar zela konponketa hori. Guztion artean, eta egia da, batzuek hortik ateratzen dute etekina. Etekina ateratzen dutenek gehiago ordaindu beharko dute. Eta bigarren etxe bizitzen kasua, ere, zerbitzu batzuk mantentzearen gehiago ordaindu beharko luketela. Interesgarria ditu zaiz, azkenean bakarrik ordaintzen da, bertan bizi direnek zerbitzu horiek, baina adibidez basunal uda garaiko leku horietan, edo hondartza eta dauden leku horietan, biztanleria askotan biderkatzen, laukoizten da, eta zerbitzuak mantentzen dira, baina gero eta jende gehiago da, eta orduan ezinezkoa da zerbitzu horiek behar bezala ematea. Bai, ezin dugu begiratu etxebizitzaren gaiari dagokionez, ezin dugu begiratu neurriak banan-banan. Ze egia da, eta gainera ikizien gaineko zergaren errekargu hori gainera posiblea da arau foralak markatzen duelako, arau foralak markatzen du minimo eta maksimoa, 150 da maksimo hori, direla 30 euro, 60 euro urtean, ez dara diru asko. Plentxe bezalako herri batean, benetan arazo larriak dauden etxebizitza lortzeko eta etxebizitzari prezioi dagokionez, baina horrez gain dekoguz beste formula batzuk eaen aplikatu aldirenak. Dekoguz kanonak, etxe utzen kanonak. Dekoguz beste ordenantza fiskali dagokionez, IBIa aipatu da, ditugu ere, zaboren gaineko zergari errekargo bat jarri zaiela etxe turistikoei adibidez. Daukagu, hau Eusko Jaurlaritzak kudeatu beharko zuen, tasa turistikoaren aukera, edo zein herrialdean emoten dana. Claro, pentsatu behar dugu horrelako, eta turismoari dagokienez, horrelako industriek, horrelako merkatuek, kriston eragina dutela, bai zerbitzioetan, bai irritarengan. Eta orduan, ez da normala jasotzea turistak, eta ez jasotzea zer horren truke. Ez da, nolabait, haien gastua eta haien sortzen dituzten arazoak konponketarako edo horri buelta bat emoteko, bestelako diru sarrera bat beharrezkoa izan beharko litzateke. Eta agian da udalerri handiko biztanlean zelako, Bilbotarra izan da, eta Bilbok edo Bilbok edo Barakaldo erako, herri handiek daukaten edo hiri handiek daukaten baliabidei daukionez, Bilbon adibidez azken hamarkadetan ez da mugitu, ez da apizia bat, udal parke publikoa, etxebizitza parke publikoa. Zezaten du, hori Eusko Jaurlaritzak egiten du. Udalek ere eskumena daukate parke publikoa handitzeko. Hortik ere, igual, herri txiki batek ezin du egin, baina herri handietan edo herri batzuk errekurtsoak dituztenak bai inbertitu aldute parke publiko horretan. Horregatik bere osotasunean begiratu behar da, eta ez horiek 20-30 euro horiek ondo dozela, baina politika publiko horiek ordenatu behar dira eta benetan hildo berean jarri behar dira.
Eta gunetan txinatzegoak izendatzeko mozioak aurrera doaz Bizkaia eta Gipuzkoan, izan ere alokairuen prezioak osaltuak dira, eta horiei, alokairui prezio horiei mugak jartzeko, pizkanaka doaz mozio horiek, ez dakit gero laitean zer nolako eragina izango duten. Leku batzuetan jarriko dira martxan eta egingo da, eta badakigu non egingo diren, eta badakigu ere non ez diren egingo, eta onartzeak ez du esan nahi gero martxan jartzea, ez? Eta hori adibidez, Getxotarra izan da, Getxoko udaletxean behin baino gehiagotan entzun diogu gobernuan dagoen EAJari, ez? Guk mozioa aurkezteak gero ikusi behar dugu jartzen dugun martxan edo ea ahal dugun, ez? Eta batzuetan, bai, horrelakoak, baina beharrezkoa da, ez? Beharrezkoa da eta hori globalitate batean ikustea. Ze ez da, bere momentuan Eneko Egoiak esan zuen nola donostiarrek nola nahi duten bizi haien auzoa eta hola nori lujuzkoa zela, ez? Gero esan zuen, gaizki interpretatutako zera izan zela. Ez que Donostira, benetan, donostiar batzuentzat, Donostin bizitza ez bakarri bizitzea, eta ni Getxon bizi nahi zen donostiar moduan, batzuetan donostiara joatea, nahi dudalako, batzuetan ere jartzea, esatea, noa bi egun pasatzea, ikusten duzu dela lujo bat ere bai, ez? Bizitatzea, edo zein euskal hiritarra bizitatzea Donosti, ez? Eta esaten du, eta ez da lujo izan beharko. Izan beharko izateke leku bat non badaudela aukera ezberdinak, baina momentu honetan ez daude, eta bereziki hori hor bizi direnentzako, ez? Eta ez da bakarrik nahi kontua. Etxe bizitzak baldintzatzen du askotan gure bizitza proiektua. Ez badaukagu etxe bizitzara heltzeko aukerarik ez badaukagu, nekez egingo ditugu beste bizitza proiektuak. Eta momentu honetan jendeak ezin ditu ordaindu etxe bizitzak. Eta orduan, gertatzen ari da, hainbat lekutan gertatzen ari da, eta da gelak ordaintzen direla, ez? Eta, pertsoneak esatu ez, ni baldin banoan ez dakit nora, gela bat, baino ezin dute alokatu eta hor bizi behar izan dut. Orduan nik uste dut, larria dela, esketxe bizitzakoa ez da hamarkadetan lusatu den edo larritu den arazoa da. Bai, intzendiko guneak mozioak aprobatzerakoan ikusi ditugu diskurtso desberdinak, no? Ez decir, ikusi dugu da adibidez Bilbon nun EH Bilduk zein desauzioen aurkako plataformak nola aurkeztu dituen, ikusi ditugu baita ere gobernuak egindako emendakina prozesua dilatatzeko, nolabaiteko kontraesanak daude alderdi sozialistaren eta EAJaren arteko gobernuetan nola kudeatu hau nola eraman aurrera, baina emoten du dilatazioarekin edo zehatzagoak hiriburuetan aprobatu egin direla, beste herri batzuetan ere aprobatu egin dela, eta benetan ez dana normala da pertsona batek soldata batekin ez eukitea kapazitatea bere bizitza proiektu basikoa garatzeko hori da, langile pobreak sortzen ari gara etengabe. Ez da normala egotea 30-40 urtekin nahi ez baduzu gitzienez etxe bizitza konpartitzen markatu. Hori da ezin duzulako zure bizi proiektu propioa garatu, eta hori da arazoa gero eta strukturalagoa, baina hemen da beste leku askotan, ez dauka erantzuna errazik, baina gitzienez ditugun tresnak goaz erabiltzera. Azken honekin bukatu beharko dugu, eskerrik asko Arantza Gutierrez eta Eneko Ander Romero gurekin zutagatik. Eta orain tarte bat eta jarraian itzuliko gara eguneko albiste nagusiekin. Orain arte.